arte, Euskal Herriko Unibertsitatean, soziologia irakaslea, ze horitzapen duzuk berataz, agian politika gintzan ez duzu ezagutu, baina bestelako esparru batzuetan, kazetaritzan eta bai. Bai, begira, inpresioa handia egin dit bere heriotzaren berria jasotzeak, hain zuzen ere, nik Joseba Arregi ezagutzen dudalako, zuk esan duzun bezala, hemen Euskal Telebistan lanean ari nintzenetik behin baina gehiagotan elkarrizketatu ahal izan nuelako, baina Joseba Arregi Andoa Indarra zen, eta nik ama Andoa Indarra daukat, eta Joseba Arregi Andoaingo familia abertzale bateko kidea zen, aipatu da hemen Ricardoren anaia eta abar, ezta? Eta garaiko gerra osteko Andoain hartan izan zen familia bat gure familiarekin harreman handia edukizuna eta hartu eman handia izan genduna. Hori alde batetik, beste alde batetik esaten duzun bezala ezagutu nuen hemen Euskal Telebistan egin izkion hainbat eta hainbat elkarrizketetan, ez alperrik gobernu bozeramailea izan baitzen hartantzaren garaian, ezta? Eta hemen ailentxago aipatu diren hainbat proiekturen ahotsa eman zuelako, proiektu batzuk gainera Guggenheim aipatu da, Guggenheimaren inguruan egon zan, iritzi kontrajarri ugari egon ziren, eta ezta. Aipatu dira beste kontu batzuk, ezta, Euskararen inguruko nolabaiteko estrategia marrazterakoan AEKarekin izan zuen beligerantzia esango nuke momenturen batzutan ere, nire ikuspuntutik etzan egokia izan, hain zuzen ere eraiki behar genduen hartan, ezta. Eta azken bolara honetan oso urruti zegoen nik daukadan ikuskera politikotik, ezta? Edozein kasutan oso gizon jantzia zen, oso gizon kultua zen, eta zalantzarik gabe bere familiarteko eta gertukoei nire dolumina igorri nahi diet. Balkarrezaderen sarrera honetan aipamen egin nahi genion Joseba Arregiri jakina. Gainontzean, ostegunera begira jar gaitezen, politika orokorreko eztabaida Gasteizko Legebiltzarrean, iruditzen zaizu lehendakariak eta jaurlaritzak arrazoiak eta datuak badituela baikor joateko politika orokorreko eztabaida horretara? Nik uste dut gauzak ongi aztertzen baldin badira, gauzak zorrotz eta gauzak ongi aztertzen baldin badira, badaukala arrazoirik autokritika, eta ez autokritika egiteko utxutxean eta besterik gabe baizik eta pandemian zehar ikusi duguna, pandemian zehar gertatu denaz ikasi ahal izateko, dauzkagun erronkei aurre egiteko garaian paradigma berri baterantz eman behar diran urrats hoietan egin beharreko ekimenak ongi zehazte eta badituela zer aztertuak eta zer nolabait esan hobetuak, ezta? Eta nik uste dut zer aztertuz diagnostiko egokiak eginaz eta zer hobetu behar den mahai gainean jarriz eta datuak ez norberaren nahierara erabiliz eta gertatutakoaren argazki baikor hutsa eginez baino gehiago ikasiko dugula eta hobeto egingo ditugula gauzak etorkizunean baldin eta eramaten dugun argazkia erreala baldin bada. Eta argazki horretan ikusten da dagoeneko errekuperaziorako bidean gaudela jaurlaritzak esaten duen bezala? Jaurlaritzak ala esaten du errekuperazioko bidean gaudela eta zuek berriki Euskal Irrati Telebistak egindako inkesta batean okerrezpanago beste horren beste esaten da, ezta? Nik eta Euskal Herria Bildutik horixe da nahiko genukeena, ezta? Baina nik errekuperazioa hitz egiten danean uste dut mahai gainean jarri behar ditugula errekuperazioa hitza esaten dugunean beharrezkoak diran aldagai guztiak. Zer da errekuperazioa? Aurreko zifretara iristea? Zer da errekuperazioa pandemia baten ostean? Ze enplegua berriz ere sortuko dela aurreko mailan? Zeintzen aurreko maila? Zeintzen gure hildo aspirazionala? Langabezia 10%ean egotea? Hori da herri honek behar duen aspirazioa? Eta badago gainera, nik azpimarratu nahiko nukeen beste gauza bat, ezta? Errekuperazioa nola da enplegua? Kalitate enplegua edo enplegu prekarioa izango da. Nola egongo dira emakumeak egoera berri honetan, egoera prekarioagoan, oraindik ere beraiek nahi ez dituzten jornada edo lan zatikatuak egiten, zenbat irabaziko dute lan jarduera normal bategatik pertsona horiek, bizitza proiektu bat egiteko eta eraikitzeko moduko soldatak izango dituzte, posible izango da hori. Eta uste dut horrek garamatzala
ez hain lupa ez hain txikian jartzera, baizik eta lupa zabaltzera. Neri iruditzen zaidana da Euskal Herriak eta munduak oro har momentu honetan badauzkala erronka batzuk atzera ezinak direnak. Bata da krisi klimatikoa, beste bata krisi klimatiko horri oso lotuta dagoen landu behar dugun sistema ekonomiko eta produktiboa horri oso lotuta egon behar duena, baldin eta ari emango dizkiogun erantzunak eraginkorrak izango baldin badira. Uste dut demografiari begiratu behar diogula nahi eta nahi ez ikusi dugu ze datu demografiko dauzkagun, eta uste dut mundu mailako demografiari begiratu behar diogula, gero hori euskal eskalara ekartzeko ditugun erronka handiak, digitalizazioa, aldaketak, paradigma aldaketa berriak aztertu behar ditugula. Eta enuke aipatu gabe utzi nahi, gurera ekarri eta badauzkagula bi erronka ere oso garrantzitsu direnak, gure etorkizuna marrazteko garaian dira. Hezkuntza eta dira hizkuntza. Uste dut, hezkuntza mailan, eta hitz egingo dugu nahi badezu lasaiago, zaharkituta daukagula orain arteko eredua, eta urratsak eman behar ditugula, eta hizkuntzari dagokionez uste dut euskara jasaten ari dela etengabe erasoak hemendik eta batetik eta bestetik. Eta nik hizkuntza guztiak errespetatuz nola ez, nahiko nuke gure hizkuntza eta gure hizkuntza eskubideak ere errespetatzea. Zer espero duzu konstituzionaletik zentzu horretan? Konstituzionaletik nik oro har gauza gutxi espero izaten ditut. Espainiako justiziaren aldetik gauza gutxi espero izaten ditut. Uste dut, hemen badagoela ere, beste hausnarketa bat egin beharra ez da, eta da, gobernantza ereduan indar komunitarioa eta herritarren implikazioa politikara ekartzea. Hain zuzen ere, lehen egiten ari izan azterketa horretan, ez dizut esan, baina iruditzen zait marrazten ari den mundu honetan, autoritarismoa sekulako tokia hartzen ari dela. Eta autoritarismoa tokia hartzen ari dela, hain zuzen ere, agian beste leku batzutatik, eta hor nik nire buruari autokritika egiten diot, ez garelako jakiten ari erantzunak ematen. Eta Espainian gainera, 78ko erregimenaren baitan gotortuta, gauza bera gertatzen ari da. Beraz, eskubide guztiak persona guztientzat azpimarratzea garrantzitsua iruditzen zait. Hezkuntza zer hitz egin dezagun, aipatu duzunez, egia esan 2023rako dakar gutegi legegileak esango dugu legebiltzarren hezkuntza legea berritzea eta onartzea, baina dagoeneko zertzela da batzuk, Bildarratz sailburuak akordio handi baten beharraz, atzo Bilduren izenen pelio gainean, eta gero zertzela da batzuk ere eman zituen zein izango hotel litzatekeen Bilduren proiektua hezkuntza lege berri horren inguruan. Hor baude erronka oso ageriko bat. Ondo esan duzun bezala eta datuare bada, 12% gutxiago, iazko lehenengo hiruhilekoaren eta aurtengoaren artean, eta beti beraka doan zenbaki bada jaiotzarena, orduan gutxiago, baina gutxiago gainean gainera, ezta? Aur gutxiago jaiotzen da, baina beste aur batzuk iristen dira Euskal Herrira ere. Orduan, nik uste dut migrazio fluxuak ere kontutan izan behar direla, eta kontuan hartu behar degula nola jasoko ditugun, ze etorkizun, ze aukera emango dizkiegun aurroiei guztiei, ze eskubide izango dituzten horiek guztiak hezkuntza eta hizkuntzari dagokionean. Euskalduntza delako, beste erronketako bat esan. Marko horretan, ze ahulezia ikusten dizkiozue, eta ze aldatu behar du berehala hezkuntza lege hori? Begira, guk datorren larun batean gure konferentzia politikoa izango dugu, eta konferentzia politikoan gure kidei adieraziko diogu zehatz zein izango den Euskal Herria Bilduren hezkuntzarako proiektua. Beraz, nahiagoko nuke gure kidei hori azaldu baino lehenago ez aurretik esatea, ezta? Baina badira oro har kontuan hartzeko hainbat kontu, ezta? Nik uste dut hezkuntzak behar duela, zuk esan duzun bezala, herri akordioa handi bat. Estatu akordioa handi bat, eta estatuz ari naizenean Euskal Estatuaren inguruan ari naiz, ez Espainiako Estatuaren inguruan. Luzarora begiratuko duena, eta ez Espainiako kutsu hori izango duena, ez da gobernu aldatu eta aldatzen den hezkuntza lege bat. Behar duena, hain zuzen ere, irakasleak bere formazioaren eta bere baliabideen inguruan zentroan jarri, ikasleak zentroan jarri, ikasleak behar ditugu, ikasle kritikoak gai izango direnak
datozen urteetan izango ditugun erronkei erantzun ahal izateko eta erronka anitzak eman ahal izateko. Behar dugu hezkuntza bat gure hizkuntza bermatuko duena, baina hezkuntzak ezin ditu milagro guztiak egin. Hezkuntzari ezin zaio dena eskatu. Eta horrekin batera, esan nahi dudana da, hizkuntzaren berpizkunde behar honetan iruditzen zaidala, bai komunikabideak eta bai inguruan dauden beste hainbat aldagai ere aztertu behar direla, dana eskolaren gainean ezin delako jarri. Atzo, Otxandeno jaunari ulertu genionagatik, aldaketa nagusietako bat, hizkuntza ereduen desagertza izango litzateke, A, B, D ereduak desagertu, eta eredu bakarra egongo litzateke? Ereduen formula honek iruditzen zaigu urte hauetan guztietan ez duela eman benetako euskalduntze bat lortu ala izateko biderik. Lortu dira gauza batzuk, eta lortu dena bazterrutzi gabe eta lortu denari muzin egin gabe uste dugu beste urrats bat eman beharrekoa dela. Edozein kasutan zer horrek esan duzu 2023 urterako dago aurre ikusia lege horren lege hori legebiltzarrera eramatea edo lege horren onarpena. Eta iruditzen zaidana da Euskal Herria Bilduk esaten duena, Euskal Herria Bilduk proposatzen duena eta bere militantei kontatuko diena, edo gobernuak mahai gainean jarri dezakena, eragileek esan dezaketena, eragile asko eta hezkuntzaz asko dakitenak baitaude, hizketa bat oso garrantzitsua dela. Gobernu honek badaki Euskal Herria Bildu prest dagoela, hain zuzen ere, hezkuntza arloan akordio handi bat egiteko, badakien bezala hori egiteko, lasai hitz egin, lasai aztertu, lasai sakondu behar dugula hezkuntzak une honetan dituen erronka bakoitzetan. Eta guk geure plana eskainiko diogu, ildoak eskainiko dizkiogu Jaurlaritzari, baina badakigu gainera, era honetako negoziazio batean gertalitekeela agian guk marra edo maila leku batean jarri arren, agian ez dela guk nahi beste izango. Baina beti hori onartua izango da, negoziazio mota baldin bada, elkarrizketaren bidez aurrera eramandakoa. Esaten duzu noatik eta ikusirik momentu honetan EH Bilduren eta EAJaren arteko harremanak publikoak bintzatzen olakoak diren ikusita, hemen itxaropen bat badaukazula EAJarekin, kakotxartean nahikoa erraz ulertzeko moduko lege baten aurren egon gaitezkela. Iruditzen zait batzutan Eusko Alderdi Jeltzalea eta Eusko Herria Bilduren arteko akordioak nolakoak diran esaten danean, asko azpimarratu nahi dela, hain zuzen ere ez direla akordio honak, ezta? Eta egia da, gauza batzutan ez gaudela ados, eta gauza batzutan gainera ikusten dugula Eusko Alderdi Jeltzale bat oso iraingarria izaten ari dena Euskal Herria Bildurekin. Edozein kasutan esan behar dizut legealdiaren lehen urtean ere izan ditugula eta egin ditugula akordio garrantzitsuak. Eta nik uste dudana da, herri honek ez hainbeste Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk ze akordio egingo ditugun. Herri honek akordio batzuk behar ditu. Herri honek urrats estrategiko batzuk eman behar ditu. Herri honek paradigma aldatu behar du, baldin eta erantzungo badiegu, eta gai batzutan, ez nik, ez Euskal Herria Bilduk, zientziak nazio batuek diote denborarik gabe geratzen ari garela. 9 urte ditugula krisi klimatikoari lehen erantzun bat emateko. Beraz ez da gure kontua bakarrik, gure seme-alaben kontua da, gure biloben kontua da. Eta orduan, ez da EAJ edo EH Bildu, gu joango gera, gu pasako gera, etorriko dira berriak, guk daukagun ardura da, eta ardura hori oraintxe hasten da, eta uste dut berandu goazela, baina edozein kasutan jarrai dezagun legealdi honetan lanean zimenduak jartzen, eraiki behar degun eta eskaini behar degun eta eman behar ditugun bideoien inguruan. Adibidez, guk Europako funtsen inguruan hitz egin izan dugunean, eta Europako funtsen inguruan, Jaurlaritzak gurekin ez du hitzerdirik esan nahi izan, ez da. Guk egiten genuen analisia horixe zen, hain zuzen ere, zer da herri honek herri gisara? Dituen erronka estrategiko nagusiak, nondik egin behar du herri honek? Zeri erantzun behar diogu datozen 25 urteotan herri honi? Erabaki dezagun eta Europako funtsak erabili ditzagun estrategikotzat jo ditugun eta lehentasunezkotzat jo ditugun hildo horietan. Ez da posible izan, momentuz, etorriko dira funts gehiago, eta Euskal Herria Bilduk jarraituko duen zuzen ere, herri hau, herri gisara, ikusten ez autonomia estatu baten gisara baizik eta herri gisara etorkizunean dituen behar horiei nola erantzun jakiteko eta pentsatzeko lanean. Eta pentsamentu hori ez da etorriko alderdi bat eta bestearen aldetik bakarrik, izan beharko du konpartitua eta gobernantza eredua lehen esaten dizuna
uste dut, 21. mendean, lehenengo laurdenei joan zaigunean, gobernantza ereduak ere izan behar duela askoz ere kooperatiboagoa, eragileekin konpartituagoa, eta izan behar duela hartu behar ditugun eta protagonista izango garen erabaki horietan askoz ere hori partekatuagoa, hau da, ardurak partekatu, erantzukizunak ere partekatu alizateko. Hezkuntza legeari ireki diot lehioa, karren artean ireki diogu, izteko. Gogorreia da esatea ereduak porrot egin duela? Ala horretatik ere badago zerbait ikasleen erdiak elebidun espaldin badira gaur egun? Ba, ikasleen erdiak elebidun espaldin badira oraindik eta zailtasunak baldin badituzte bere bizitza euskeraz egiteko, nik uste dudana da, kalifikatiboak jarri gabe bati edo besteari aztertu egin behar ditugula geure ereduak. Ta aztertuz diagnostiko egokiak eginez, diagnostiko autokonplazienteak egin gabe esan zerk funtzionatu du eta zerk ez du funtzionatu. Egin dezagun funtzionatu egin dezagun euskara prestigiatzeko gure eguneroko hizkuntza izan dadin. Eta gero hortaz aparte gure eguneroko hizkuntza izan dadin, ez dakigula gertatu euskaldunei edo zintokitara jun eta bronka botatzea euskaraz ari garelako. Ze hori gertatzen da gaur, eta bihar, eta etzi. Urte politiko honetako beste ardatzetako bat, autogobernu lantaldea. Abiatuko da autogobernu lantaldea, zure ustez? Bueno, nik ez dakite ze forma emango zaion lan egiteko moduari, ez da? Nik uste dudana da, danak dakigula non gauden, danak dakigula zein dan gure planteamentua, eta danak dakigula momentuz eta teorian behintzat legebiltzar horretako 70% edo esango nuke badagoela adostu genituen oinarri eta printzipio batzuen baitan. Ezta? Eta hori gehiengo oso handi bat dela. 58-75-tik esango zenuke? EAJ, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos? Izan daiteke. Alderdi sozialista, non legoke zure ustez? Alderdi sozialista dago betoan. Alderdi sozialista dago betoan, hain zuzen ere begira, guke Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk akordioa sinatu gendunean, eta hemen aipatu nahi dut Elkarrekin Podemos sinatu zuen zati garrantzitsua dena eskubide eta obligazioen zatia sinatu zuenean gehiengo handi bat egin genuen. Joan den astean berrezpanago bai, joan den astean bertan Euskadi Irratian egindako eztabaida batean, Miren Gorrotxategiri entzun nion esanaz, beraiek erabakitzeko eskubidea muturreraino eramateko prest dela. Hitz zualak dira, hau da berak alaxe esan zituen, muturreraino eramateko prest daudela. Beraz hor gehiengo handi bat dago. Eusko Alderdi Jeltzalea eta Euskal Herria Bilduren artekoa ere gehiengo handi bat da. Handiagoa nahiko genukeela, noski. Baina gehiengo hori gauzatzeko, lehendakariak atzo esandakoa, edo plazaratutakoa hitzez hitz, adostasun politiko sendoa behar da. Hori ustez, non dago? Zesan nahi du adostasun politiko sendoak? EAJ EH nahikoa da, EAJ EH Bildu Elkarrekin Podemos gehi, Alderdi Sozialista derrigorrean beharreko adostasun politikoa da? Hori lehendakariari galdetu beharko diozu. Ez nola ulertzen duzu hori? Ze eskatzen duela lehendakariak uste duzu? Nik uste dut lehendakariak eskatzen duela, justo lehenengo urtean eskatzen zuen gauza bera. Esango nuke hitzez hitz. Nik berak bidalitako bere hitzaldiaren edo bere hitzartzearen zio nagusiak eta hildo nagusiak irakurri ditu denean, iruditu zait hitzez hitz esaten duela berdin. Orduan galdera da, badakigu danak zer pentsatzen dugun eta non gauden, badauzkagu akordio batzuk, akordioa handi batzuk. Kontua da, prest gaude beste batzuk ezartzen dizkiguten betoak onartzeko? Zergatik da posible Idoia Mendiaren proiektu politikoa aurrera eramatea eta ez da posible demokratikoki Euskal Herria Bilduk edo, ez Euskal Herria Bilduk, herri honetan naziometroaren arabera herritarren 70%ak erabakitzeko eskubidea egikaritzea nahi baldin badu jende horren guztiaren proiektu politikoa ez egikaritu alizatea. Ez duk uste duzu Alderdi Sozialistak ez badu bat egiten, EAJak ez duela pauso emango? Bueno, hori EAJak erabaki beharko duen gauza bat izango da, baina gaur arte entzundakoaren arabera iaztik gutxi aldatu da lehendakaria, eta nik bai igerri nion akordio eta printzipioen, oinarri eta printzipioen akordioa egin genuenean, ez zegoela desoeroso Joseba eta nik neuk sinatu genuen akordioarekin. Maialen Iriarterentzat galdera utzi zigun atzo, Garbiñe Aranburuk, Lab Sindikatuaren idazkari nagusiak, eta abiatzen da zuzen ere, nolabait ere,
burujabetza izan ezkero, zer nolako Euskal Herria izango ote genuken beste esparru batzutan, lan esparruan kasu honetan. Noraino iritsi nahi duen EH Bilduk, Garbiñe Aranbururen galdera. Kontutan izan da lan erreforma bertan bera uzteko akordio bat erdietsi zutela, eta kontutan izan da zenolako zailtasunak dauden horretarako. Beste alde batetik ere kontutan izan da, gehiengo sindikal eta sozial bat, marko propio bat aldarrikatzen duena, eta labek zehazki Euskal Herrirako lankode bat aldarrikatu izan du, berak nola usten duen EH Bilduk estatus politiko berri bat egin duen proposamen horrek, norabide hortan ekarpenik egin ote dezaken edo ez, edo berak horren inguruan zer pentsatzen duen da nik utziko nioken galdera. Bueno, argita garbi entzungo dizut, Euskal Herria Bildu alderdi independentista bat dela, eta guk egunero egiten dugun lana, bere momentuan herri hau herri independente bat izateko dela, ezta? Hori argita garbi utziko dut berriz ere norbaiti ahaztu baldin bazaio. Uste dut edozein kasutan gure oinarri eta printzipioak ez direla independentziaz ari, soberaniaz ari direla. Eta ari direla azpimarratzeaz Euskal Herria eta kasu honetan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa, Euskal Herriaren zati bezala, nazio baten zati direla, beraz bere etorkizunaz erabakitzeko eskubidea duela. Eta zentzu horretan eta erdibide honetan estatuarekin beste harreman bat behar duela, berdinetik berdinerako harreman bat eta bermedun meak ez dituela jarriko orain arte bezala Espainiako tribunal batek beti kontrara egingo duenak, ezta? Orduan iruditzen zait gutxienez erdibide horretan beste urrats batzuk emateko bidea irekitzen diguten erdibide horretan Garbiñek mahai gainera ekarritako gaiak aurrera atera ahal izango liratekeela, hemen erabakitzen duguna, hemen hobesten duguna, soberanoa izango litzatekeelako, eta inork elukeelako injerintziarik egingo guk erabakitzen dugunaren inguruan, ez orain bezala, berriz atera da liburu bat injerentzia eta edo txosten bat injerentzia eta barrekin, ez da? Ez dakit Gernikako estatutua osatuko den edo ez, argi dakidana da osatu ezkero ere ez dela izango duela 40 urte onartu zen ura. Eta geroztik egin dira lan asko, eta nik pentsatzen dudana da denbora agortzen ari dela, ezin zaiola denbora agortu esan nahi dut, ez daukagula eternidadea hau egiteko, ze batzuren ustez badirudi eternidadea daukagula, zaita eternidadean auskalo, denbora badaukagula, guk gure botoa eskatu genuenean herritarrei gauza bat esan geniela, eta niretzako hori herritarrekin egiten dudan kontratu bata. Eta kontratuak bete egin behar ditut. Hau ez da, egon egoteagatik, egonean egon ez. Kontratuak bete egin behar ditugu. Eta iruditzen zait zentzu horretan kontratuak bete egin behar ditugula, eta badaukagula bat betetzeko urtez urte eta hainbeste urtetan hainbeste buelta eman da. Paraleloan bada beste subirautza prozesu bat, independentzia prozesu bat, azkarrago doana, azkeneko erakustaldia larun batean izan da, dia da egunean eta Bartzelonan, ez? ANC eta Omnium entzun da, han gizarte zibila orain azkarrago doa, erakundeak edo botere politikoa baino, zure ustez? Nik uste dut segulako indarra erakutsi duela bertan gizarte zibilak eta oso garrantzitsua izan dela, ezta. Nik gogoratzen dut ez dakize urtetako diada izan zen, artean oraindik ere Mas presidente zela, ezta. Oraindik ere berak ez zuen gauza argirik eskaintzen Kataluniarako, baina 100.000 pertsona kalean ikusi zituenean orduan bera ere ohartu zen erantzun bat eman behar ziola herri hori. Hemen gauza bera, hemen agian ez da manifestazio forman, baina herri baten herritarren 70% esaten baldin badizu, berak bere etorkizunaz erabaki nahi duela, erantzun bat eman behar zaio herri horri, eta ezin da batzuk ezarri nahi duten betoa onartu, edo saiatu behar da beto hori gainditzen eta beto hori gainditzeko bideak egiten. Erantzuna eman behar diogu herritarrei, hau ez da kontu bat parlamentu bateko lau pareten artean argitu daitekena bakarrik. Eta iruditzen zaitez zentzu horretan, eragileek, herri honetako eragile anitzek ere zer esan daukatela eta parte hartu behar dutela. Eta niretzako oso garrantzitsua da, herritarrak berriro ere politikan parte izatera eta parte sentitzera erakartzea, ez da? Baina hor, gero eskerrako... Barkatu, dagoen desafekzioak asko
arduratzen nauelako. Eta desafekzio horretan ultraeskuina ari delako bai Europan eta bai beste leku batzutan ere nolabaiteko arrantza egiten, eta horrek asko preokupatzen nau. Azkenean bertan egongo da, negoziatzeko mahai hori eratuko da, Kataluniako gobernuaren eta Espainiako gobernuaren Sánchez presidentea bertan egongo da, horrek argazkia, forma aldetik gutxienez argazki bat utziko du, baina itatearen asmoa 2030erako erreferendum bat lortzea da, 9 urte atzeratzen da prozesua, horrez dago oste prozesu bat ere, agian mahai horren mesedetan izan litekena, horrek nola interpretatu behar da? Ez da erresa prozesu emanzipatorio bat aurrera eramatea, eta gutxiago estatu bat kontrara daukazunean, estatu violento bat kontrara daukazunean, ze nik gogoratu nahi dut urriaren bata nola izan zen. Ez ezagun aztu. Eta urriaren bata baino lehenago 155. artikulua indarrean nola jarri zuten, beraz estatu violento bat aurrean daukazunean, era honetako prozesu bat aurrera eramatea herritarrei prozesu violentoek beldurra ematen diete, eta hori normala da. Orduan, era honetako prozesu emanzipatorio bat ez da erraza, ez da bi egunetan egiten, ez da bi elkar konpon. Neri iruditzen zait badagoela mai bat, Kataluniak baduela mai bat, eta mai horretan hitz egingo duela, bere etorkizunaz, bere autodeterminatzeko eskubideaz, bere erabakitzeko eskubideaz, eta premiazkoa dela Euskal Herritik ere jakitea zein eduki jarri nahi ditugun mai batean eskatzeko eta esateko guk ere mai bat nahi dugula. Zein da eraginkorrago? Alako mai bat izatea, ala autogobernu lantalde bat izatea? Nik uste biak beharrezkoak direla. Alako mai batera zer eramango dugu? Adostutako proposamen alde. Adostutako proposamen bat, eta hitz egindako proposamen bat, eta gure artean landutako proposamen bat, eta euskal eragileekin landutako proposamen bat, eta herritarrekin landutako proposamen bat. Sánchez Ormai. Begira, adibidez, oso interesgarri iruditu zait Eusko Ikaskuntzak hezkuntzaren inguruan egindako hausnarketa hori, ez? Hausnarketa hori ere lantzera datorrelako eta osatzera datorrelako parlamentu baten barruan gobernu batek ekarri dezaken proposamen baten inguruan egin daitekeen lana. Hori da pixka bat esan nahi dudana, ezta? Hau ez dela bakarrik lau pareten artean lauk konponduko dugun, konpondu edo deskonponduko dugun zerbait, ezta? Sánchez mailan egoteak ze garrantzia dauka? Nik uste dut Sánchez mailan egoteak daukala balio simboliko bat garrantzitsua, ez da, Espainiako gobernuaren presidentea eseri da mai batean Kataluniako herri ordezkariekin, eta Kataluniako herri ordezkariekin onartzen du hitz egingo duela autodeterminazio eskubideaz, hitz egingo duela presoaz, eta hitz egingo duela Kataluniako etorkizunaz. Naiz eta esan duen erreferendumik eta amnistiarik. Naiz eta esan duen, bai, gero, begiratu beharloko lukete pixka bat, bueltan, ez oso urrutira, ez da, Europan erreferendumak egin diran tokira, eta nik dakidala urrengo gunean eguzki atera da egunero. Eta ezetza gailendu danean, ezetza gailendu da, eta independentzia zaleek jarraitu dute lanean berriz ere euren nahiak egikaritu ahal izateko politikaren bidez, elkarrizketaren bidez, jendearekin hitz eginaz. Bukatzeko beste kontu pare bat, eta gaiz aldatuta, atzo Parisen ikusi zintugun, deia auzitegian Josu Urrutikoetxeari babesa ematen. Uste duzu, desberdin tratatzen dutela Urrutikoetxea Espainiako justiziak eta Frantziako justiziak? Bueno, azkenen bi ikas, niak atzo esan behar dizut gauza bat, nire lehitu nintzela aluzinatuta. Momentu batean aluzinazio momentu bat izan nuen epaiketaren barruan. Ez epaileak esan ziolako ez zegoela instrukziorik egiterik, eta terrorismo gaietarako fiskaltzaren prokuradoreak arrazoia eman ziolako defentsari, ez da. Orduan, berriz ere instrukzioa hasteak, izan ditzake atzerapenak, hauta beste, baina gauza bat esango dizut, honek ematen duen pista da, nola egin izan diran instrukzio batzuk, ez da. Eta zeren baitan eta ze ari aulen baitan egin diran instrukzio batzuk epaileak esan zionerako etzegola instrukziorik, eta terrorismorako fiskaltzako prokuradoreak defentsari arrazoia eman zionerako, ez da. Orduan, aluzinazio momentu horretetik pasan izan hausnarketa horretara, ez da, gaur egun egiten ari da 13 epaiketa, makro epaiketa Madrilen, ez da, torturan oinarritutako instrukzio bat izan da hori ere. Entzun ditugu sekulako testigantzak bertan epaituak izaten ari diren emakume batzuen aldetik. Sekulako testigantzak. Badakizu zerkite deitzen didan atentzioa. Herri honetan inork ez duela ia ezer esan.
Urrutiko txaren gaira bueltatuta, berak Espainiak eskatutako eta agindutako estradizioaren inguruan ze iritzi dauka. Ze Frantziako auzia bukatu ahala, urrena hori izango du. Ez dakit ez duen berarekin horri buruz hitz egiteko aukera izan, gehiago hitz egin duen berarekin 10 urte direla aieteko nazioarteko bake konferentzia egin zenetik, bake konferentziarek onartzen zituela puntu batzuk, bide hori indarrean dagoela, eta bide horretako puntu bat baina ez dela bete, ez da? Ze, gobernuak gatazkari buruz egin beharreko elkarrizketaren inguruan, biktima guztiak jaso behar zuten errekonozimenduaren inguruan eta eman behar ziren beste urrats batzuen inguruan apenas egin baita ezer, ezta? Eta garrantzitsua izango litzateke Euskal Herriaren bake eta elkarbizitza demokratiko baterantz urrats gehiago ematen dastea lokatza baztertuta. Bukatzeko iriarte, Andrea, larun baten arrasaten Unai Paroten askatasuna eskatzeko ekitaldia martxa bat antolatua dago. Joango zara zuara? Nik datorren igandean Hondarribiko berdintasun sarietan epaimaikide naiz eta bertan egongo naiz. Edozein kasutan enuke inolako arazorik izango martxa horretara joateko. Uste dut sare oso argia izan dela martxa horren helburuen inguruan, esan eta egotzi nahi zaizkionak egotzi nahi izan arren, egoera normal batean preso honek libre egon behar luke, 31 urte pasa ditu kartzelan, biziarteko kartzela da mai gainean jartzen ari dena, eta biziarteko kartzelarik ez dago hemen, eta uste dut urratsak eman behar direla salbuespenezko espetxe politika espetxe politika arruntera ekartzen, ez da? Eta batzuk egotzi duten omenaldi eta gainerako guztiak esaten dute fake, gezurra eta egoera nahastu nahia eta egoera nahasi horretan etekin politikoa atera nahia baino ez dut ikusten. Eta baina ulertzen duzu biktimak minuta egotealako ekitaldi batekin, omenaldia ez izanagatik ere, sarek esplikatu harren bestelako arrazoi batzu dela. Nik oso biktima gutxi entzun ditut esanaz minuta daudela. Nik entzun dut Abascal, entzun dut PP, entzun ditut Abascal eta PP biktimak erabiltzen, biktima batzuk ere bai, ezta? Beti elkarbizitza eta bake prozesu batean empatia oso garrantzitsua dela eta pentsatzea batek zer sentitu dezaken eta nola sentitu dezaken garrantzitsua dela. Nik beti pentsatzen dut hori bai biktimekiko, biktima guztiekiko, por cierto. Eta berriro esaten dut biktima guztiekiko, hain zuzen ere biktima batzuk Euskal Herrian abandonatuta sentitzen direlako, etzeielako inolako erantzunik eman. Eta nik nahiko nuke biktima guztiei, etako biktimei, kaleko biktimei, Batallón Vasco Español torturaren biktimei, guztiei erantzuna. Abascal bera, egongo da arrasaten? Horregatik esaten dizut, ez da, hau da, Abascal zertara dator Euskal Herrira, egoera nahastera eta zikintzera baino, ez da. Lasaitasunerako deia egin beharko litzatekalako egun batean? Beti lasai, beti guk sarek egindako deiari erantzun, 31 kilometro horiek egin, 31 urte horiek gogoratuz, nik uste Euskal Herrian urteko manifestaziorik handiena hain zuzen ere egiten dela presoen alde eta presoen eskubideen alde eta salbuespenezko espetxe politika amaitzearen alde. Ekuaziotik bakerantza kendu dira elementu batzuk eta bezalakoak, baina beste batzuk mantendu egiten dira, eta nik uste dut biolentzia guztiak gainditzeko urratsak emateko biderik egokiena dela beti lasaitasuna, hitz egitea eta elkarrizketa, baina batzuk ez dute nahi. Marrak eta 3 minutu, baina Iriarte, Euskal Herria Bilduren bozeramailea Gasteizko Legebiltzarrean, ostegunean ikusiko dugu elkar, bertatik ingo baitugu saioan zati bat behintzat, Legebiltzarretik bertatik, beraz izango dugu elkarren berri. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Kontu gehiago orain, mailaren bueltan argindarraren prezio eta Espainiako gobernuak horren inguruan hartuko dituen neurriak ere izpide baitira, abane, ze berri dakargu horren inguruan.